Maitaren etorrerak, benetan ikusten duzu moduan, lurrikara, sumendia piztu du hemen gure artean. Eta baita Morgan ere, baita Terpetxan ere, zekutarrak hor ari ziren hizketan maitasunari buruz, bikotei buruz, harremanei buruz, gure Maitek eztabaidaren erdian hitz egin zuen arte. Atraidu bai mardutxu, baina gehien kontetan dan, osea, ni kontetan dutena da, bera nolakoa da. Zuri fizikoak atratzea batzua zurekin dagoela, de repente, potoltzen azte badase. Baina hori da diferentea. Baina, zu zein gozion kasu hortan. Utsi, nik utziko nuke. Ba, nik ez, Nik ez pertsen hori maite bali matu maite egitezu. Flako egon, potolo egon, Ilia o kalbo egon, Zergatik utziko zenuke? Zergatik utziko zenuke bai. Zergatik utziko zenuke mutiko hori? Ez dudalako. Zain delako gustatzen, gine. Osea, zorun berekin zertu da, fizikoakin bakarrik, fizikoagatik bakarrik. Ez, guztia. Behar dut guztia dukitzea. Osea, dukitzea. Osea, un chico 10. Maite, baina denok algatzen eta loditzen gara, eta imaginatu zure mutilaguna hori bera lesionatzen dela, ezin duela kirola egin eta zerretatzen da, eta ezin duela berriro kirola egin. Lesioa oso larria da eta, zer? Bueno, eske ez bazetu gustatzen utziko dut. Imaginatu, Julenekin, me encanta, berekin gazten naiz oso serio bitzen da, me encanta. Imagino, egun batetik beste ez dakitze potoltzen ez da potoltzen. Osa, nahi behar nolakoan gustatzen, ez beha potoldu indalako, lagain behar diot? Potoldu, depende. Ez que ez da pertsona potolo batekin egotea edo ez. Da zuri gustuko izatea. Eta zuri pertsona potolo batek ezin dizu gustatu. Ni patraz. Ni barkatu baina eski, osea, iruditzen fatal. Aiza esaten, hilade bat! No. Bueno, orduan kontua da, eta favorez lasaitasun pixka bat eskatuko dizuet mesedez. Maitek esan du elukela berak mutilagun lodirik edo izango, eta lodituko balu gainera utzi egingo lukela. Baina eski ez da loditu. Maitek esan dakoa. Maite, baina denok algatzen eta loditzen gara, eta imaginatu zure mutilaguna hori bera lesionatzen dela, ezin duela kirola egin eta zerretatzen da, eta ezin duela berriro kirola egin. Lesioa oso larria da eta, zer? Ni barkatu baina eski, osea, Ni altzau naiz korrik, osea, altzau naiz ez nebadako aguantatzen gehiago bera inizkerak, ja, osea, normal, ja nire jutia, jazta. Osea, jazta, ez teko gehiago esateko. Ez que respetu falta bat iruditzen zait, baina eski kristona. Ni jongo naiz behar. Ez que tipa honek oso inmadura da, eta gai bat tokatu oso niretzako oso sentikorra dela, eta ez du duna mala hostia, gu naiz eske hasenaz negarrez eta... Kapaza izatea kaleko txakur bat hartzea, eta gero, zure mutilek potoltzen baldin badu ustea. Eske iritze zait? Osea, Zer egin dugu dugu, bizitza honetan horrelako jendea badago, eta horrekin aguantatu behar da. Minduta, amorratuta, oso azarratuta, eta horrendikan eske... Ez daki nire historioa, eta... Eske... Gainera, eske berdin da, jokoz kanpo dago, eske ezin duzu horrelakorik esan, punto. eske bera, zure historioa jakin edo ez, holako pentsamentu eukitzea nahi iritze zait, tristea. Pertsona batiken egotea, haiekin maite mintzea, eta bere fisiko gaitik ustea, penagarria da. Nik sufritu dut, eta penagarria da. Gustatuko litzaidake bera hori sentitzea. Momentu honetan, gustatuko litzaidake pila bat. Loditu 20 kilo, eta txakur bat bezala kalera bota. Ea nola sentitzen den. Bueno, orain, aldela bentsat lasai eta modu ordenatu xamar batean, lehendabizi favorez hitz egin dezala Maitek. Zuk esan duzu Maite, lodia gehiegi ere ez dituzula gustoko. Baina eski ez da lodia edo argala izate, osea, da zuri fizikoki gustatzen zaizu, osea, eski berdin du, ziren, ta loditu. Pues eski, ez bazetu gustatzen, berdin zait, loditu, argaldu, grano bat, eski berdin zait. Grano batekin ere ez zaizu gustatzen zure mutilea. A ber, eski zaki, osea, da exageratzeko gauzak. Baina eski, a ber, eski ez da, osea, nik fizikoa egunero lantzen badut, nahi dut, nire mutilak ere lantzea nirekin, osea,
nahi dolako kirolari bat nire ondoan. Eta hori badaukot. Eta hori zen da, fisikoagatik edo osasunagatik edo zein da arrazoia, motiboa benetako. Ez, igual pertsona batzuei izan dira gustatzen. Kirola egitea eta arduan gustatzen zait, adibidez, igandean altxau eta korkea jutera mutilagunakin edo lagunekin berdin zait. Eta horrelako lagunak baditut, eta mutila laguna badut. Orduan, ez dut arazorik. Eta orain arte izan dituzun nobilo guztiak ere izan dira, horrela, argalak eta korrikalariak. Korrikalariak, baina kirolariak bai. Nik hori bilatzen dudalako. Pertsona batzuk, gauza batzuk bilatzen dituzte, beste batzuk, beste gauza batzuk, eta eraztea. Janire, Santa Janire. Gaur Santa ez. Gaur Santa ez, bueno, baina arroio honean erantzungo dugu, ze berak ere, gaizki ez dio inorri ezer esan. Bueno, errespetu guztiarekin, denok berria entzun genuen, nik ez dute beste gauza arraroik entzuten. Berarekin joan nintzenean hitz egitera zan zidan presioagaitik, bueno, bera beste gauza bat esan nahi zuela, baina berriz ere esan du nola pertsona batekin egoten baldin bada eta loditu egiten badu utziko zuela. Orduan bere iritzia eske gauza desten dugu, gero beste bat, eta bueno, azkenean gauza da, barkatu, Julen. Zaizkit, gorrotu ditut bera bezalako jendea. Bai, nire iritzia da. Ez. Baina eske kontua da, Janire, berak ere bere iritzi bat daukala. Bai, noski. Eta hori errespetatzea tokatzen zaigu. Nik errespetatzen dut, Iritziak ipurdiak bezala, bakoitza bera eta dena diferentea. Julen, nik errespetatzen dut. Baina nire bizitzan, horrelako pertsona bat izatea, ez dut gustatzen. Ezta? Berari ez zaio gustatzen jende lodia, eta nire zait gustatzen horrelako jendea. Igual, hobea da esatea, ez zait gustatzen gorrotu dut baino. Bueno, bale. Igual espretzatu espresatu nahi. Eta esango dizuet, ez dakit, baina behintzat pentsatzen duena esan egiten du. Maitek. Igual jende asko pentsatzen dut inorrez da usartzen esatera. Errespetua falta izatea. Baina eski dut errespetu falta izan zen. Nik baitut lagunak lodiak eta eski berdin zait, osea. Gauza ez da hori. Gauza da nire mutil laguna, nire duela horrela eta jazta. Nik uste hontan Maitek arrazoia daukala eta Maite zuk inori ez diozu ezer txarrik arpegira esan, ez diozu inori ezer leporatu, hitz txarrik ez da egon. Izan zen mindu nuelako, eta ez nuelako minduna inor. Zaizelako horrela. Eta horregatik izurekin hitz egin nuen, errespetu handiarekin, zeren nahi nuen dena azaldu, eta horregatik zurekin joan nintzen hitz egitera, bale? Zeratik nik ez nazfaletzu da, ni pertsona naiz, eta gustatzen zait, pertsona guztiei beste bigarren, bai, egitea. Eta horregatik zurekin joan nintzen barkatu hitz egitera. Nola ez, zukin hitz egitea juntzan da. Zuk eskatu zenun, eta ni joan nintzen, kamaran grabatuta dago pitxina. Begira, zurekin joan nintzen. Kamaran grabatuta omen dago, ze eztabaida hori izan zuten aterpetxan, gure lagunek, eztabaida. Eta gero bai, Janire eta Maite elkarrekin hitz egitera joan ziren. Janire, zantzak ez zurekin zaiz? Bai. A ber, ofenditu egin zaltzara? Bai. Zeratikan? Gauza bat, printzipioz. Ulergarria da, zeren zuk pentsamentu bat daukazu, bale? Eta hori errespetatu egin behar da. Baina nik uste dut gauza batzutan, oraindikan hasi behar zarela. Nik gaixotasun bat daukat, nik hori sufritu egin dut nola supuestamente pertsona batek nitaz maitaminduta zegoela gaixotasunagaitik iztea. Bale? Eta hori oso mingarria da. Osa, horiek dira salbuespenak eta bueno, nik uste dut pertsona bat ezagutzen hasten zarenean fisiko aldetik gustatu behar zaizula zuri, ez bestei, zuri. Eta baita ere, izakera. Eta adibidez niretzat, niri gauza batean edo bestean ez bat gustatzen, utziko dut. Gauza bat da, pertsona bat ezagutzen duzula momentu batean, eta bere fisiogatik, eta abar, zeuk sentitu behar duzu atrakzioa eta abar ezagutzeko. Eta beste gauza bat da, zeuk esan duzun lehen moduan, nola, pertsona batekin egotea eta gero bere fisiko aldatu egiten badu, hor konpon. Eta bada ez bada eta berriz ere aklarazio egite aldera, Janire esango dut, Maitek ez diola inori errespeturik faltatu. Bere iritziak botatzen ditu, iritziak gustatuko zaizkigu edo ez, baina momentuz hemen errespetu faltarik ez da egon, ez da izan eta ez alda egongo gainera. Naiz eta egia den bera kontatutakoak, Maite, zu kontatutakoak alegia, nahiko rollo txarra sartu zuela aterpetxean, eta horren ondorioz gutarrek ez zutela beste izpiderik izan. Ikusinan, danak ez da gitu, Maiten kontra ez da gitu, en plan... Bere iritziaren kontra. Hamaika pertsona zure kontra edo batek esaten duela gauza bat eta ja guztiak egiten dela. Zaska, buelta eman hori da gaizki. Bai. Ba, igual, ineska batzuk jun ziren, baino
egoera pertsonal bategatik, ez? Eta azkenean zuek ezagutzen zaretelako eta badakizu ia gauza asko. Bai. Eta orduan batek mindu eta guztiak arropau. Eta orduan izan zen, nik ala segin dut, ez? Eta egoera hori konpontzeko berriz. Nik esan zelako, inoren kontra jun nahi, ez da mindu ere. Eta esan banuen hori da, urduritasunagatik, Nik uste dut izan zela gehienen bat. eta azkenean hainbeste galderen erantzuna ezin nuela eman, eta batek oiu eta besteak ez dakize eta besteak ez dakize. Orduan, zen guztia, Nik hori... eta bakarrik zu ulertuz. Munduzun, zu bakarrik esan zuen. Nik ulertzen dut, igual gaizki gaude ulertzen dakize. Baina beste guztiek ez. Nik hori, uste dut, ez genizula gutxi azalpen argi eta on bat ematen. Zedenak izan ziren. Dala bere kontra, Ez kontra, maizik eta... Iritzuzan kontra. Hori, bere iritzien kontra eta berareien ideien kontra. Egunon? Eixo. Egon gaz berbetan, hori atzoko, zezet pasauzan, atzoko gauzei buruz berbetan. Zinen espesazuk nahi izango zenun bezala. Eta orduan bazkenean gaizki ulertu bat. Hori normala da baita ez. Eta, nik uste... Hombre, 11 pertsona zituzuna ezagutzen ezertaz, eta ezagit, igual atakauta sentitu zinen. Bueno, orduan, zerotik hasiko gara? Bai, atzoko. Fuera. Berriro. Beraz, animo! Venga, bat! Bueno, aizue zerbait positiboa behintzat ikusi dugu. Ura rol honean bukatu zen behintzat. Naiz eta gero hemen gauzak berriz eren astu. En fin. Txurru! Zuk Maiteri zeo zer behintzat ulertzen diozu? Errimo hasierako momentuan, ikusi naban onginan horre etxe albuana faltzen dano batera. Da ikusi naban, arrazoiakin oin ikusita kanpotik bai. Baina momentu hortan sentitu nintzen, ostia, foa. Hemendik, eskumatik, eskerratik, pa. Eta nik esan, eta ni neuri behar harritu zoztan. Baina oin ikusitza, beste modu batetik, beste perspektiba batetik ikusten da. Nik uste txarten zabala, bai, formak eziala honenak izan, baita. Baina nik uste, berak gura badi badau barkamena, o ez daki, o danon artean, ez daki. Hala ere, hor, irudietan ikusi dugun hortan, Maitek formak galdu egiten ditu momenturen batean? Ez. Eta hemen ere ez formak, ez. Baina esateko era gauzak, askotan formak, ez que baizu pasaten dan, askotan ez formak, baina esateko era o izkeria o nola esan, min asko o min geixa emoten dau bestia baino. Oier! Aixo. Eta momentu honetan, bideoak ikusita, hemengo guztia ikusita zure perspektiba orain zein da? Aldea zaila, Bueno, gauzak aldatu egin dira, hori egia da, ze bideo hori grabatu genetik egun bakarra pasatu zen. Eta egun baten ezin duzu pertsona bat ezagutu. Orduan, nik ere txurro bezala pentsatzen nuen, igual ez nuela, gauzak ez zirela ondo ulertu, ulertu ziren, baina... Baina, ez zirela ondo hartu ez da, hori orduan, eta orain? Baina, jarrera batzuk nik uste nuen aldatu ingo zirela, edo joera hori aldatuko zela, eta gauza lasaiago izango zela, baina... Baina ez da ala izan, ez du ematen behintzat. Nagor, Tamaia! Asuntoa pil-pilean daukagu gaizu. Neri tipa zuzena dala eta esateitula gauzak eta ondo iruditzen zait. Deskolokatzeiana pixka bat da, gezurra. Esaten ari zarela, danak esaten dute. Eske ez dakit. Egia esaten duzu, gezurra esaten duzu, ez dakit. Gehiago esaten zait. Eske gehiago esango izat eta jana eske flipatzen nahi naiz. Osea, txorrada bat irudituko zaizue, baina eske nahi izan zian, eta egitan nila naho harrituta. Zu nahi etzen esan txorrada da, baina ja gezurretan sartuta. Vegetariana zinala esan zen nahi esan. Mesedez, esaia zuen gezurra dela. Mesedez. Toma, vegetariana. Egia ez da. Izan naiz, bai. Ez ez zehala. Izan naizela. Bestela ez nuen jango. Hamburguesa. Ez hamburguesa eta ez aragitea. Jaten dut tofua, eske begiratu nit... Gauza bata bestean atzetik eske ez da gezurra. Vegetariana za baino ez? Bai, baino ez totala. Osea, jantzaket aragia... Venga, eske ya... increíblea, osea, flipatzen nahi naiz, tío, eske... Eta nire pertsona bat, aparte... Eske dia gauza batzuk egitan, ez zaizkite, baina, bueno, igual dio.